Gure bizitzaren aldeko hautuak zalantzan jartzen ditu gizon zuri burgesen privilegioak. Gure iraultza feminista euren proiektu matxista, neoliberal, arrazista, kolonialista, euskarafobo eta ekozidaren impugnazioa da. Gaur, besarkada estu bana bidali nahi diegu munduan zehar fasismoaren aurka borrokatzen ari diren burkide feminista guztiei. Argentinan, El Salvadorren, Estatu Batuetan, Afganistanen, Kongon, Saharan, Palestinan. Feminismorik gabe ez dago antifasismorik.